Kaixo, bazen behintzaleok, ze modu zaudete? Oporrak ondo. Bagu jarraitzen dugu udako ipuinak kontatzen. Eta gaur zein tokatzen zaigu? Ba, amumaren txoria. Noek bere aitarekin eta 7 katuekin bizi zen, itsas ertzean. Uda horretan oporrak hartu behar zituen eta bere amumaren etxera joan beharra zeukan. Baina bere amumaren etxea oso urrun zegoen. Itsasoaren barnealdean zegoen irla baten bizi zen. Harri baten gainean. Eta hara joan zen, bere etxera. Amona pixka bat berezia zen. Begira, gaua heltzen zenean, biok elkarrekin egin behar zuten lo. Bata gora eta bestea bera. Estalkiek pika-pika egiten zizkion. Eta aizue, Noeren amonak zurrunkan egiten zuen, baina zurrunkan, morsa baten moduan. Noek etzekien zer esan bere amumari. Aizue, egunean zehar Noeren amuma pixka bat berezia zen. Sopa egiten zuen itsasoan, topatzen zituen loreekin. Eta, aizue, hortzak gordetzen zituen edalontzi batean. Egunean zehar, amuma guztiz lanpetuta zebilen. Beti zegoen zeo zer egiten. Eta Noe pixka bat aspertzen zen. Horrexegaitik, egun batean, itsas behera zegoela. Bere trastoak hartu eta abentura bila joan zen. Handik ez oso urrun, baina ibili. Lehenengo aretsa zapaldu zuen, aretsa bustia. Gero harri batetik bestera ibili zen, saltoka. Eta harri batetik bestera, hantxe, urrunean ikusi zuen, erraldoia zen harri handi bat. Baina oso berezia, ze harri horrek zeuzkan zuloak, barrura sartzeko kobazulo bat izango balitz bezala, baina ez zeukan bakarrik, ate bakarrik, irten eta sartu egin zezakeen. Aizue, ematen zuen, altxor baten kobazuloa zela, edo arrantzan egiteko leku aproposa, edo agian bale baten sorbalda. Aizue, antze zebilen jolasten kanpotik eta barrutik eta kanpotik. Eta konturatu barik, kanpoaldean sortu zen holako ekaitza ilun bat. Nahi gabe, kanpora begiratu eta olatuak erraldoiak ziren eta dena beltza zegoen. Antze geldituko zela pentsatu zuen. Ekaitza baretu arte. Eta antze zegoela, bapatean, plost! Kobazuloaren barrura. Zeo zer sartu zen. Adi begiratu eta konturatu zen, oso ondo ez zegoen. Txori txiki bat zela. Oi, ama, dardarka zegoen. Oi, zeo zer egin behar zuen, ez bazuen zeo zer egiten. Txoria hil egingo zen. Orduan, irtetzeko erabakia hartu zuen. Kobazulotik irten txoria ondo hartuta eta tipitapa etxerako buelta hartu zuen. Baina aizue,
ezen batere erraza, ekaitzarekin ez zuen ezebez ikusten, eta olatuek ara eta ona egiten zioten, jo, alde batetik, beste aldetik bebai jo, eta saiatzen zen aurrera egiten, baina ezinezkoa zen. Ai, etzekienean zer egin, bapatean handik agertu zen. Itxasuntzi txiki bat. Ez asmatu norena zen itxasuntzi txikia. Amonarena, aiene, nire loba maitea, baina galdu egin zaitut. Igo itxasuntzian, badaukat, bazaitut, venga, guazen. Eta etxerako buelta hartu zuten. Etxerako bueltan hainbat txori topatu zituzten. Txikiak Noeren txorietz bezala, eta txori guztiak hartu zituzten. Ai, esan zuen amumak. Aiene, hauze izango da. Egaz joango zirela, eta ekaitzak harrapatu duela, eta horrezegaitik denboratxo bat, hartetxo bat behar dute ondo jartzeko. Eta hartu, etxera joan ziren. Beraiek biak, eta txori guzti hoiek. Etxea berotu, eta handik gutxira, txorien txiokak entzun ziren. Eta, aizue, handik gutxira, ekaitza baretu zenean, txoriak egaz alde egin zuten. Denak bat izan ezik, Noeren txori txikia. Aizue, handik aurrera, amumak egunero eramaten zuen Noe, itxasora bainatzera, eramaten zuen gauza karramarroak harrapatzera, eramaten zuen berarekin arrainak hartzera. Egunero egiten zituzten elkarrekin gauzak, eta Noek pentsatu egin zuen, agian bere amuma bakarrik sentituko zan bera ez zegoenean, baina bere txoria betirako gelditu zen amonarekin, eta orduan Noek pentsatu zuen bera ez zegoenean ere, amuma ez zala berriro ere bakarrik sentituko. Eta holan pasatu zuten amona eta Noek uda osoa. Gustatu zaizue ipuina? Aizu eta zuen oporrak zelan, ze moduz? Ai, hondartzan zaudete, piztinan eta edo errekan agian, baina ez ahaztu, Larunbatero Oizmendi telebistan gure ipuinekin jarraitzen dugu, Orain udako ipuinak. Eta ez dizula denborarik emoten entzuteko? Ez kezkatu. Web horrian nahi dituzun beste dituzu, eta nahi duzunean ikusi dezakezu. Eta ez dizu denborarik emango guri eskatzeko, baina nahi baduzu guk zure historia kontatzea, bidali nahi duzun ipuin hori, gustoko duzun ipuin hori, eta nik kontatuko dizut. Aizue, orain, ni, banoa, ia karramarroren bat harrapatzen dudan. Agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.